pa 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 parara pa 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 entzuten da entzuten da entzuten da entzuten da. Ez dakit ondo dijoan egia esan. Bueno, hor daguna, behingoz jokoa amaitzeko un saldo hau. Urpeduntzi sekretua. Bam. Nola erabili zaio? Honeko da ez, batekin. Lehenengo bertsioan. Ahí gaizki. Ai. Nacho. Orain bai. Nacho. Faioak bezakate tentzu erditik ere. Orain bai ezta? Horrengo bai. Ez, hori bai. Mierda. Holaxe. Horre bai min eman diola. Algontatik dator. Claro, es que si no te zer egin, no? Zen azkar. Zen azkar. Dena da taiminak. Dena da taimina.
Ai, bezaldera begiranen bon. Eta... kakazarra, berriro ere. Honek ere itxura oso txarra. Berriro itxoitzera, zer berriz azukera dago. Itxoitea ez dugu gogoko. Ikutu banu bezala. Vale. Hau bai gaitza zelan nago azkeneko bosean, atzo bar gauean, ordu bitan, esan nuen, bueno, ja nahikoa da. Amabitatik ordu bitara egon nintzen, azkeneko maila sekretuan, eta esan nuen, ezakit ez da zer egiten nintzen, eta hemen gelitu nintzen. Ondo zure aldetik? Zer berezia egin duzu? Asko errezatu duzu, tranquiz. Ja, hemen ere dexente euria egin du. Baina tira. Behintzat ateratzeko aukera duki du. Ez diote ematen. Bueno, igual bihar.
Eta eren egun xuberoan egon... A ber, ez da imposible ez ematea. Osa, ja da imposible. Eren egun xuberoan egon nintzen eta horrela harrapatu gintuen kriston zaparrada. Venga. Bueno, bazen garaia. Es que es súper injusto, joco. Da súper injusto, joco. Ez da egia da bosa. Jokua dago puta madre, bino bosa hau. Eta aurreko bosa ere da oso... Ez dut esango pixel perfect. Baina... Eman behar diot elizean. Osa, ez du zentu. Bos berdina, baina aurreko bertsioan. Osa, dago bos... Zati erraza, honen zati erraza. Eta eman behar diozu atzeko jetpack hortan, edo non, eta afektatzen dio. Hemen ez, eman behar diozu justo elizean, bestela, ez dio afektatzen. No, please. Don't change the rules. Ez arauak aldatu, eta nik egiten dut mankeada hori. Asi nos va. Bide batez egiten duten azkenean... Duke esan behar nun Metal Slug. Egiten un Metal Slug zitalkorekin, azkenean. Ikusi un zerbait egin martzen dutela, kooperatibo, ez dakit zer. Baina ez dakit azkenean gauzatu zen duten bai. Eta ze modu, zein Metal Slug egiten duten? Lehenengoa. Antzo gabe. Lehenengoa, pixa. PlayStation batekoa. Elkarrekin zineten toki beran edo online egin. Emuladora egin. Zure etxean, guai. Eta pasatzen duten. Berrogei kontinu erabilita, klasiko. Nik ere bere garaian emuladorarekin eta izan bat 1000 kontinua. Ixa ez dut oroitzen oso ondo. Lehenengo Metal Slug igual iristen naiz irugarren, zema dire, 6 pantalla, irugarrenera iristen naiz kontinua gat. Bueno, a ver, justo oraintxe berdan ez dakit, bere momentuan, Ixa ez daukata inkontrolatu. A ver, Dixie, por favor. Vaya cerrada, tío.
Da zerrikeri bat joko hau, pantalla honetan. Pantalla hau da zerrikeri bat. No tiene ningún puto sentido. Usain zaizkite joko horiek. Metal Slug forever. Ez dakit zeintzu ditudan pasatuak. Lehenengoa, oza, emuladorean, bat, isa, 3, eta 5, uste dut dela pasatuak. Me suena, bia berez da, bia eta isa antzekoa dire, uste dut. Aldatzen direla, biak ditu framerrate arazo asko. Eta isa konpontzen ditu, eta gero boss batzuk aldatzen ditu. Igual badago bossen bat bian agertzen dela hasieran eta isan agertzen dela pixa berandugo, edo holako gauza daude. Eta berez dire joku berdinak partxeatu. Zati batzu dira gauez, besta dire egunez, isan gauez direna. Oye, no me vaciles. Eske gaina ez dut denbora bi aldiz botatzen. Eske da zerrikeri bat. Da super zerrikeri bat. No se puede. Sakatzen bai badut B korrika egiteko eta azkarrago juteko, nahi gabe hartzen dut barrila. Ze korrika egiten ari den bitartean hartzen du kupela, eta orduan ja ezin dut geldiarazi tximizten. Ai, ti. Country biarekin gertitu zitzen berdina, itzintzen azkeneko bosera, no había manera, igual egin dituen 50 saiakera. Eta nintzen gai. Pasatzeko. Txokolate pixka jaten egin ez dakit molestatzen du.
buruan berriz. Mesedez. Hala, beste ronda bat itxoitera. Qué caga. Hor bai. Mesedez. Ez que argi zegoen, argi zegoen. Ez que argi zegoen. Dago edongora justa, ezin dut fallatu. Tio, emaiak pizka denbora gehiago. Behin fallatzen badut beste tiro bat edukitzeko. Eta gaino okerrena da, asmatzen badut ere, batzutan, kupela ez du espauneatzen. Eta ez badu espauneatzen, ezin dut geldiarazi... Ez badu espauneatzen, ezin dut geldiarazi tximista hori. Eta jazta, hitzen naiz, eta jazta, ipalazta. Honekin nahi. Bintan musika, guai da. Ai. Bai ez? Vale. Ay. Cagadón, es que ya está. Bueno, vaya. Full. Este con el Teraricor. Qué rabia, tío. Qué rabia.
eske jokuaren kontrola ona da. Oso ona da. Baina ditu limitazio batzuk. Eta horrek egiten du justo izatea super exacto egin behar dena. Okat denboran oso urria da segundo bat edo horrelako zerbaiteko diferentzia eta gaina hitboxa oso txikia da. Eta bueno, que igual pakete bat naiz eta kitxo. Baina flipatzen dit orain arte jokoa izana asekible. Ez oso zaila. Eta orain de repente nabilela sufrite hau pasatzeko. Baina tira. Sí, hombre. Es que da imposible. Da imposible. Aupa tefe. Zelan Gabon. Dena ondo. Ni hemen joko kontako azken bosarekin bizka desesperatua. Joko bikaina. Baina azken ondan, ez dakit, errepikatzen nahi naiz bosa 5.000 aldiz. Ez du zentzurik. Eta ez nuke gehiegi egon nahi, Osa da, bosa bakarrik. Ez dut denbora gehiago nahi, ze bihar lan egiten dut. Increíble. Nola, boss honekin, ez que ezin dut, daukat super atragantatua, super ataskatua. Ez naiz gai, pasatzeko. Eta beldurra dut ez nagoen azken pasean, sikiera.
zer egiten ari naizen gaizki. Hortik erraixago da ematea. Es que... Naiz bat ere ondari. Osea, zen azken toke atxo. Barkatu? Hori da dena? Hori da dena, ya está. Pasatu? Eta ez dagoen eskerrediturik ez zerrez? Hori altzen azkena. Osea, zen estrategia berriro aldatzea eta listo. No entiendo nada. Baitera, buruaren hori. Osea, ez da ez erregon, ez dagoen kreditorik ez zerrez, eta uste dago dela azkena, Osea, ez final bossa, pasatelekan. Beiratuko duten los internets, porque principios ez dago ezer gehiago. Barkatu, kupela. Ez dago gehiago. Ba, hau da dena. Hau da dena, orduan. Ez dut ulertzen oso ondo. A ver. Hau da dena, ba bai. Beiratuko dut, ez dakit. Osa, suposatzen nahi pasatu dela dena. Eta ez da egon... Osa, gauza iritsi nintzen final bossera, gordetuko dut, ba ez ba. Ez daukat dena, ez ditut lortu gauza guztiak eta hori, bine ez zait interesatzen, osa, eginen dituzuan zen pantalla guztia. Eta... desblokeatu dut...
osea, gaztelua, hemengoiko gaztelua, ja dagoela pasata, bestela bandera izango zen K beltz bat, osea, bueno, K txuria bandera beltza, baina ja daukat dena pasatua, horra agertzen da bandera kolorezkoa, eta hau zen, sumendi hori da, pantalla sekretua, osea, hemen honek eman dizkit kreditoak eta bar, unibertsitaterako, ez, osea, agertzen zizkiala kreditoak bertan, eta orain behiratu nahi dut, a ver, se supone, ya dauka dena. A ver, una guía de estas. Osa, nire ditun pasa pantalla guztiak, eta segon hartz bat esaten zuela, dago pantalla bat sekretua, no sé kuantos. Aurkitut pantalla sekretua, pasadut dena, pasadut boss bat zela asko zailagoa, amaierako baino, eta se supone que ya no hay nada más. O sea, ez diate zer gehiago esan, se supone que ya está. Karroltxu agen, bai. Topor Electrify, bai, osea, ja, hori da. Ez que ez dago amaierarik, osea, ez dago ja, ez ematen kreditorik ez ezer, osea, hau da, se supone, Final Phase, ez dakit dagoen beste gidaren bat, horako zerbait, esatea, Fall Through Final. Dale, no irekitu dan berdin. A ver. Kaos bi, bai hori da aurrekoa, karroltxu berdina da. Berdina sartu naiz, hartzen dut beste bat. El de versión 2, hau. 2.0. Mail Policy oso ondo. War Barrels no me interesa. Oh. Está aquí zer den. Bonus Room, ya está. Bai, Nautilus, osea, Nautilus hau da amaiera. DK Coin eman dit, osea, bai, ez dago gehiago. No sé. Egingo dut Final Bossa berriro. Hau, Pander, ez, ari nintzen begiratzen, ze pasadut ja bossa, atzo arazoak, kaixo, bide batez, atzo arazoak ematen zizkidan bossa pasadut, baina ez zaizkit kreditorik agertu ez ezer, eta zen azkena. Así que, besterik gabe, kreditoak agertzeko... Ez dakit egin... Ja, baina eske bukatu da, egin ditut pantalla guztiak, ja. Osea, sin más, ya está, pues ya pasadu jokua. Kredituak ematen ditu, ez du krediturik ematen ez du unibertsitateko krediturik ematen. Baina hori, ez dakit zer esan, pues gelditu naiz un poco ingut. Beste Final Bossa. Ez da ezer eraman behar inori. A ber, daude gauza batzuk hortik. Baitut objeto batzuk ez dakit zertarako diren. Daude hor hartz batzuk, eta ditut objeto batzuk, hartz batzuk hartu dizkidatela, pero no me interesa, osea, ez dakitzen zer ematen didaten, pero ez dait interesatzen, osea, ez dago pantalla gehiago. Osea, pasa ditut ja pantalla guztiak. Honi hau ja eman nion. De Mirror behar dut berriro. Ez dut de presupuesto, es que se supone que historiako Final Bossa 10 coins, bai, ez dut.
Baina ez dakit zer eskatu hori, eta hurrengoari eraman. Ja. A ber, zer ematen diaten. Ai, barkatu. Orain bai, ez? Orain bai? Bai, ez? Pungonez hasierara, hasierako tipoa hau da. Ba... sartu barrura, txo. Ez dakit zer esan, Ez, hau ez da. Baina, listo, ez, orain ja ondo. Osea, egin ez dudan bakarra izan da objetuena, el de estos me la suda. Vale. Oso ondo. Hori lortu dut, pero eta jola. Hemen... hau pantalla da. Eta bez, zer ematen brush. Ez hau zen karrerarena, eta karrera irabazi diot, así que honek ja eserrez. Eta ez gizada oso gelditzen, Blunder. Bez, you have been... hau da esan tentzidana lo del Secret World. Eta esan ditze, azkenen aurkitu duzu, ez? Ya está, pues Secret World, ya está. Osea, pantalla gehiago ez daudela. No. Txo, sartu. Pixka zaila. Hemen bat zegoen tipo bat. Hau pantalla. Esaten ziala ez daki zer bat zoka baten, Le caño y erabe, pero no tengo ammo. Eta ammo hori, ez dakit non posible dudan lortu. En principio ez dago gehiago, beste guztia dire pantaiak.
Eta hemen... Blue Beach. Honek zerbait nahi du. Zenun ekarriko ezakitzer. Bueno, ez ikusten dut ez duzula ekarri orduan ez zita jola. Hemen ez dago beste inor. I love plants. Pues supongo lortu barko nukela. Hemen begiratut. Bai, hau da itzuli dana. Honek ja eman zidan bere gauza eta itzuli zidan bestea, Kairu. Ai, me encanta, ez naiz fijatu Kairu zela. Igual que Kabi. Crackshot Croc. Hau da, gordetzeko. Begira, hemen ustut ez naizela egon. Blues Birthday. No problem. Vale. Hau eman behar diot urdinari. Eta urdina non zegoen? Hau zen? Ez. Urdina... Urdina hemen zegoen. Blues Beach Hut. A present for me, thank you, Conf. You really made my day. Let's have a look inside. Mira, musika poztu da. Bowling ball. Entzako. Zuentzako. Vale, orain auskal orduan nora bidali behar dudan hau. From the smell of the machines. Vale, honek nahi du lorea. Ez da dena saltatze eta maltzurrak itza komunitatea lagundu behar da, beti. Beti. Bowling ball izan daiteke amo. Izan daiteke kainoiak botatzeko bala. Kontu, kontu. Arrazoi duzu ekaitza. Garrantzizkoena falta zitzaidana. Heavy ball. Lock and load, sir. Mira kainoia. Ai ama. Ti, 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 tu, ti, tu, tu. Ai ama, ahaztu zait. Ta, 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 tu. Ai, berriro sartu naiz. Hemen ja ez dago zerrez. Eta orain, piun, piun. Vale. Pim, pim, pim.
Epa, pues si la has cagado. Vale. Bira, lorea, hor dago. Hor zegoen lorea, ez naiz fijatu. Perfect Flaperius, Petalus Pongus. Zori zuretzat, hombre. Ei, txoritxoa. Bananus Goldus Fluterus. Zondo. Vale. Pixka gelditu naiz berdin, ez? Oraintxe bertan ez daukat ezer berezi. Oza ezberdinak esaten izkiz, bino beti berdina zite egiten du. Aber, hemen honek berriro beste zeo zer esaten didan. Zer errelevanterik esaten. Bai, uzten dira da. Copenhagen that the two stones make 8. Can you figure this one out? Cons. Azkenan hau da irekitzeko azken maila, azken nivela. Eta honekin ja gelditu naiz objektu gabe. Eta hau da azken kenduta toki sekretua, azken maila da. Osa hori zen azkeneko pista irekitzeko maila sekretua. Hemen da hori guztiak. Ez dakit 10 diren, minoria ditut objeto guztiak. 163 ematen dit oraindik. Minori da bonuseko guztia dauzkadalako 0 orain. Nik esango nuke ja dena daukadala. Así que hemen gelditzen naiz. Igual azkeneko bosa pasako dut berriro por el placer de pasármelo. Ostras, así era, tío. Ez, boss hau da azkeneko bossa, bino hau pasan un egun edo ez ekin noiz. Osa, hau da berez loreko bossa. Hau da kredituak ematen dituna, eta gero aurkitu nun azkeneko nivela. Osa, berez loreko azkeneko bossa hau da. Osa, historiako azkenekoa hau da.
Zakit nola egiten nun hau. Igual atletik saltatu. Sí, hombre. Ai, gaizki. Bueno, a ver, pasatzen duen. Ostia, ikutzen du lehenago. Claro, lodiagoa delako. Hau bate tijera zelan pasadut bos sekretua eta ari naiz, baina ez da krediturik ageri, ordu nahi naiz pasatzen hartoko bosa berriro kredituak agertzeko eta ja jokoari amaiera emateko. Bai, la bosa nova, baina pasadut bestea. Osea, dago pantalla sekretuak, aurkitu ditut pantalla sekretuak, pasa ditut pantalla sekretuak, pantalla sekretutako bosa pasa dut, baina hori esan bezala ez dago kreditorik, ez dago, esan bat dizu txampon bat, eta zurrupatzera, ez dago beste dago. Bos sekretua zen berriz pertsonai hau, bino urpekuntzi batean. Sin más, bos berdina, bino gauza pixkat aldatu. Beste... Komplikatua bai asko, tardatut pilo bat. Osea, saiakera asko, behar izan ditut. Oie. Konbar nintzen aurreko.
Hola. Venga ya, no la posibilidad es de mate a punto. Al punto. Bai, librada berea. Just dai. Librada. Eta ganadoria. Terrikeria. Uno. Aupa tijera. Mierda. Orain zaila dago. Honekin zaila egiten zait. Pokemon Goldo. Lehenengo zatia erraixago da Kibirekin, oza, Dixirekin, Neskarekin, eta bigarren zatia erraixago da Kibirekin, ikusten. Are you kidding me? Zergatik ez dion eman? Who knows? Nik ez behintzat. Nik ez behintzat. Venga, oraingoan bai. Hau da. Cagado ya. Hostia, que David. ¡Ay! Pixada azkarrago da, baita ere. Dixie botatzen okerragoa da. Ze koletarekin hartzen du. Eta kostatzen zaio berriro botatzea. Osa dauka
tardatzen du gehiago botatzen. Zeok. Ah! Uopa! Venga, no le he sido la mano. Cagadón. Cagado ya. Qué morreo. Ziklo bat itxengo dugu. Zergatik ez dion eman. Hori, inork ere ez dakik. Bai. Txan magoak esaten zuen bezala, artxila motxila. Tócate los ous. Eta lorearen azkena. Hor daude Donkey Kong eta Didi. Engainatu garete. Eta orain printzipioz kredituak eduki beharko genituzke berriro ere. Eta kito. Hau da dena. Hau batzu ikusi nun agertzen dira gaizto guztiak. Eta listoka listo. Goetena da. Haupa norbait gaixo. Bai, ala da. Ze txikia ikusten denez. Pantalla osoan leihodun proiektorea. Hola, igual pixkat ondiago ikusten da. Eta Donkey Kong. Let's go. Eliminar. A ver, txoene. Hau ikusita. Zenbat ordu asteko, 10:44. Ordu asteko. Erronka, 409 ordu. Donkey Kong Country.
Eliminar. Bang. Une honenean iritsi zera. Pasa dut aurreko bosa, kostatu zaite. Pasa dut. Eta ez dago krediturik. Osa, eman dit Donkey-Kon txampun bat. Excela da garrantzizkoena norbait dakizu. Zerari naizen jaten, besterik gabe hartu dut soja esne pixka bat eta bota dizkio zereal batzuk pasakin eta hori nahi naiz jaten. Barkatu molestatu badu, Eta hori izan dena. Orduan egin dudana izan da, bueno, ju naiz eman dut buelta bat nola zeuden txabola batutan hartz batzuk, eta hartz horiei, bueno, eman dizkiet gauza ezberdinak lortu ditudanak, lortu ditut objektu guztiak, jokuko objektu guztiak, eta listo. Eta pasa dut berriz aurreko aldiko azkeneko bosa, osea, loreko honegin ate. Loreko azkeneko bosa, la bossa nova, eta la bossa vieja, eta listo, eta kredituak ikustearren, eta amaiera bat emateko jokoari, ez benetako amaiera bat emateko jokoari. Herrik asko. Eta listo, Super Nintendo. Bos joko. Bos joko. Ez dira besterik gertatzen. Denbora asko izango dire. Earthbound Secret of Mana segurazki anteko holako zerbait izango da. Terranigma ere pedea daukat 20 bat ordu izango direla. Zagane hemen bi jartzen du eta badakigu denek 20 ordu izango direla. Zen hau da igual ekaitza. Agur, 1000 esker hemendik pasateagatik. Ni ere segituan nijoa, Osea, Zagane izango dire 20 ordu baita ere, entre saiakerak eta ez saiakera. Eta Demon Crest 5 ordu iruditzen zaiat oso gutxi, ez dakit benetan zenbat irauten duen, baina uste dut ez dela oso zaila. Orduan, bueno, 10 ordu. Ez dakit. Así que, pues hori. Saiatuko gara kaina pixka bat ematen, baina, bueno, ez dela ya txikitzen ari da, Cuidado con el beltxa. Aritz, Super Nintendo joka ez direla nola jolastu behar dituzu. Bere zera originalean. Osea, PlayStation 3a, PlayStation 3akin. Nintendo GameCube, Nintendo GameCube, Nintendo 64, Nintendo 64. Uia. Game Boy Advance. Eta, bueno, Game Boy Color, hau Game Boy Color da, eta hori Game Boy Color da. Bere Game Boyarekin hauek ez ditut, ez dira zuzenekoan egongo, zen hau ez daukat modurik streameatzeko. Eta Comic Zone da berez, baina badauzkazu zurekin kontsola guztiak. Ez, bino ekarri ditzazket, osea, banaka baldin bada, ekarri ditzazket. Osea, imaginatu hauek amaiz ditu dela, pues segurazki hartuko dut Play 3-a, ekarriko dut Play 3-a. Hau bai nerekin geldituko dela, ekarriko dut Play 3-a, eta pasatu dut hemen Play 3-a jarraitzen badut hemen, pues itzuliko dut Play 3-a bere tokira, eta hartuko dut, jo que sea, GameCube-a, no sé, nire gurasoen etxean PlayStationean The Last of Us ez daukat. Hombre, etorkizun batean gustatuko litzeak, jolastea The Last of Us. Izan daiteke, igual ematen dit Iruñen daukazu. PlayStationa ez dut deskartatzen pirateatzen. Zer
deskartatzen bat ere, playa, pirateatzea. Jokoak originala ditute, hemen ditudan jokuak dauzkat fizikoki, kenduta Super Nintendokoak, besteak ditut fizikoki. Mega Drive da zalantza, zen Mega Drive ondarintxo bertan ondatua dago. Ez dakit zer daukan, saiatuko naiz konpontzen, bere momentu iristen denean, baina ez badut konpontzen, pues igual emulatu behar dut Comic Zone. Originala daukat, baina dira, eta hauetan importa, Osea, gehitzea The Last of Us adibidez ez dut jolastu eta gustatuko litzaidake jolastea. Adibidez Super Nintendon gustatuko litzaidake gehitzea igual streamea Kapitan Tsubasa. Esan zenuen piraten gaia, txegin. Bai, claro. Bai, ala. Pues ez du deskartatzen, pirateatzea. Eta bueno, pues gehitzea igual jokoren bat gehiago. Hemendik ez dakit gehituko nukeen beste zeo zer. Egia esan, oraintxe bertan. Osea, pasako banitu joko guztiak, imaginatu de repente, ja joko guztia pasa ditu dela. Pues ja izango litzake, noizbait gustatu zaizkidan jokoak pasatzea. Osea, adibidez, Nintendo 64an Shadowman ez daukat, bino Shadowman gustatuko litzake jolastea. Nintendo 64an ere gehitu liteke Shadow of the Empire, dela Star Warsen joku bat, daukadana, osea, fizikoki daukat, baina inoiz ez dut pasa. Eta ez dago nire zerrendan, zeren, bueno, jokua saldu nuen, eta duela gutxi iaz, edo duela 2 urteko bidai batean, duela 2 urte izan zen uste dut, bidai batean berriro erosi nuen. Aurkitu nun retro denda bat bidaian, eta horintzen rato bat ola izketan jabearekin. Eta kuriosoa zen retro PSN pirata retro jokua zegoen denda retro denda zegoen erdizka batean ez daukala ninguna pinta retro jokorik gongo zenik. Osea, holako denda batek ezin zuen funtzionatu, ez imposible. Prezioa zituen prezio super altuak gainera. Baina, bueno, lortu nun 30 eurotara Shadow of the Empire, eta, bueno, sin más, por hacer la gracia, erosinion. Eta nola, ja egon ginen elkarrizketan da horrela, pues, zerbait erostearren. Eta hori. Igual hori ere gustatuko litzaiake pasatzen. Pues izan daiteke PlayStation 3 guztia pasa eta The Last of Us. Super Nintendo pasa eta Kapitan Tsubasa 3. Bueno, ikusteko dago. Iritsi eta amaierara, esaten didan, uste dut 160 piko bakarrik ematen didala. Baina nola egin nun bastante trampak bonusekin, pues ez dit kontatzen dena nik uste. Señor Miyamoto. Eta listo, ez dauka gauza gaia hori kontatzeko. Bihar lanera. Y esas cosas. Average Ape. 103 existitzen da, Igual, uste dut joko ondan 105 eraino iritsi zaitezkela. Ni da uste dut bonusak egin dudalako trampa eta ez ditudalako pasadenak. Horregatik daukadala 163. Baina ja, benetan ez gabitzen zerrez uste dut pasatzeko, así que... Hemen gelditzen da asuntoa. Jokoa pasata bezala, emango dugu. Eta listo, ez dakit inor zuzenekoa egiten ari den. Baina... A ber. Zuzeneko dagon inor badut.
Iniciar raid hacia el canal. ¿Qué canal? Rekitarrak, Borderlands egiten. Ba... Oldarraldia, egingo diogu. Rekitarrei. Eta... Txu. Behintzat garrasi pixkat egingo diogu, oldarraldia, eta bar. Eta ni terditan oatzera. Beste bardate, mi esker, norbait, ekaitza, underground, ate, mi esker hemendi pasatzearren, eta ez dakit raidak jarraitzen duen, ez dakit raida ondo di joan, badezpa berriro emango diot, zen ez dakit raida egiten ari naizen. The raid has been cancelled, orain berriz ari da. El raid se ha cancelado. Eskerrik asko, Eider, azken minutuan. Right now. Mila esker, eta hurrengora arte, Gabon, oldarraldia garrasi egin. Destruye. Onduan, gare.